Xutik taldeak egindako kantu hau da 2010 geroztik Xilabaren sintonia. Urte hartan finkatu zen Xilaba izena ere. Xiberua, Lapurdi eta Baxe Nafarroa barnebiltzen dituen akronimoa. 8 bertsolari izan ziren Donibane Garaziko finalean. 7 lapurtar eta zuberotar bat, Joanes Etxebarria. Michel Itzainak jantzi zion txapela Amets Arzaiusi. Odei Barrosorekin buruz burukoa jokatu ondoren. Igande guziz, mezara zoazten 2 pertsona zirezte. Gaur, betiko apezaren orde, apez gazte bat agertu zauzue. Joanes Asita hiruna bertsu 8 handian. Gue apeza aski zahar zen, eta gazte dugu bera, lehen kuaena egiteko, aski huna hau ote da. Jinote zaiku beste gizara, mezazun bait kantatzera, edo oai modan den bezala, diska baten egitera. Ni naiz amatxi alargundu bat, ta Maria ene izen, eta astero Joanesekin mezan lehen lerroan biltzen. Eni berdin zaut gazte horrekin diska badugu aditzen, apez bizardun tripaundi hartaz aspertzen hasia nintzen. Nik maite nin haintxusen Maria, ez behitzunian maitatzen. Gazte bat heltu eta ordian, gizon denek kritikatzen. Aldi juntan zuekin bat nua, eniz bidetik baztertzen. Dena den meza apez batekin, ere ez dugu kambiatzen. Begira jozu ze bilo hori, ze begi urdinen diz-diz, bere pausoak ene gogoan, maitasun handian dabiltz. Meza ez dela hainitz aldatzen, lehenago ohartu banintz. Belarrientzat ez aldatuko, baina begientzat hainitz. Aintzinekua beraz argi da, junik zaikula bakantzan, eta diferentzia guti da, meza berrien emaitzan. Bena gazte batekin wainula, urgentuko dugu mezan, lehen buia apalgunin eta wai hasiko gia dantzan. Gu dantzan hasten baldin bagara, gure iloba denak grabe, baina jainkoak mirari hori, tagu bista honen jabe.
Ze lastima den mundu ontatik triste uzkurta erabe, joan beharra pekatuaren plazerra dastatu gabe. Zahar etxe batean maite mindu zirezte. Gaur amets, zure familiakoek handik atera eta etxeratzea deliberatu dute. Lagun berriketaria, umila eta argia, etxera zoazta nire pena duguna baria. Mina enea handia, hori da gauza garbia, zuzinen ametsnik bizitzari eusteko aria. Zuzinen ametsnik bizitzari eusteko aria. Zahartzaroko magala, jastatuta berehala, iguzki printzak sentitu eta berriro itzala. Betiko joanen naiz ala, lasai eraman nazala, leio txipitik etorriko naiz gaztetan bezala. Leio txipitik etorriko naiz gaztetan bezala. Hori enuen espero, ta hortan hasi ezkero, nik leioa dut ireki behar eta hortan bego. Izanik gazte eta ero, zahartuta gira bero, aizu leiotik etorri zaite ametsegunero. Aizu leiotik etorri zaite ametsegunero. Argia da eguneko, hemen bombila xumeko, gau ez etorri beharko dut nik malizien zepo. Maite mindu giraseko, prestaltzira ezkontzeko, ola banuke eskubidea zu ateratzeko. Ola banuke eskubidea zu ateratzeko. Ideia ona zen hemen, argia zira bederen, beraz ezkondu beharra dugu guk oren ez oren. Beraz ezkontzera guazen eta elkartu ondoren, baina ganbera proba dezagun ezkondu baino lehen. Baina ganbera proba dezagun ezkondu baino lehen. Guze pekatari kaiku, baina nie naiz lasaitu. Bai ba probatu dezagun eta jokoa amaitu. Ta gero eni jarraitu, Eliza hor hurbil baitu. Apez gazte bat badata arek ezkonduko gaitu. Apez gazte bat badata